Arratsaldeon guztioi, Ondarroan gara gaurko honetan, eguraldi petralarekin eta batipat itsaso nahasiarekin. Lan handia izango dute gaur gure arraunlariek, hemengo lehia honetan Ondarroko bandera jokoan, azken urteetan ustegabeko garailak izan dira, Orezko txandatik kanpo, lehen urtean hori jok irabazi zuen, aurrekoan etxeko traineruak, eta gaur ere zabal-zabalik utziko ditugu pronostikoak, eguraldia txarra delako eta dantza handia egon daitekelako txanda batetik bestera aldaketa asko. Ea zer dioen Ibon lankideak. Gaztainazpi jauna, arratsaldeon. Bai zuri ere, Mikel. Bueno, ze tankera hartzen diogu gaurkoari, benetan petrala hitz batetan esateko, Bai, beno, bi kontu aipatuko nituzke. Batetik eguraldiak ero xetuko dugu, batetik iruditzen dela, Mikel, asteburu hau erabat baldintzatuta datorrela, asteazkeneko kontxako sailkapen estropadagatik. Hori batetik kirolarloan. Eta gaurkoari helduz, beno, ekarrialdia iragarria zegoen, 5 ingururako, bat sartu da, eta iruditzen zaitor kanpoko balizetan gogor jo duela, baina oso aldakor ikusten dugu, giroa ipar-mendebaldetik sartzen ari dira, euri jasa oso indartsuak, haizea ere bai, itsaso guztia ere bai, beraz, bueno, itsasoa maite dugu, gaur arriskurik ni bentsat jokatzeko eta ez dut ikusten, inolakorik iruditzen zait estropada ikusgarria izan daitekela gaurko hau ere. Zalantzarik gabe, eta ikusiko dugu gero nor modlatzen den hobeto, ze ontzi aukeratzen duen entrenatzaile bakoitza, kontuan hartuz, bi segidan eta asteazkenean, Ibonek aipatu bezala kontxako lehi izango dugula eta izango dira rotazioak eta lehentasunak. Ea zer dioen uretan dugu lankideak, Eritz Hernandez, arratsaldeon. Arratsaldeon bikote, arratsaldeon ETBko ikusentzule guztioi, euria berriro hemen Ondarroan, eta ohitura dela esango nuke, iaz ere euri izan bagenuen hemen, eta baita Euskadiko txapelketan ere euri izan genuelako hemen Ondarroako uretan, euri asko, eta entrenatzaien aurpegiakin geratuko naiz bikote, Jon Larrañaga eta Jon Elortegi oraintxe sartu dira kanpoko balizetatik, eta biek aurpegi arraroa zuten. Mugimendu handia dago hor kanpoan, eta beraz, estropada ikusgarriak espero ditut nik behintzat. Gainera, Ibon aipatu duzu hemen garaie desberdinak izan ditugula azken urteotan, eta ikusiko dugu ea gaurkoan nork irabazten duen hemen Ondarroako uretan. Kontxe ere badugu datorren asteari begira, baina gaurko egunean behintzat, asteburu honetan zentratzen direla aipatu digute arraunlari zein entrenatzaileek. Bueno, bandera ez da guk txanda irabazteko gokin bai etor gara, eta gero etor daia etorrana. Egia esan oso zikina, olatua albo, haize asko, arrauniteko guztoko ez dan estropada, seguro. Nik uste dut lana ondo egin dugule azten barruen, pasan azteko kolpetxoa hartun da, baina oztabe liga hor dau, bigarrenari puntu askokin, baina gu eskabiltzez kontzari begira. Bueno, azkanik urtitan ikusi dan estropada Ondarrun ikustu kasualitatea dela. Beti egon da tandara aldaketa handize, gaur ez dut ikusten olako ekatomberik egongo dela, eta nik uste dut irabazlea 3. txandatik urte gola. Orain, ze gertatuko dan, nik ez dakot kristalesko bola. Lehen gorteko rekordo polita hori dakau handik, baina, bueno, lehen gorteko ez du ezertako alio, eta, bera, itxasua gaur komplikatua do, aizerratxa badiri handik egon daitezkela, eta zerratik ez, beste batekin amestu ez. Azteazkeneko estropoia begitan hartuta dakau noski, baina asteburuai bira gabiltza, gaur da biharketarine, bira. Badiru dibe kondizioak nahiko exigentek izango jala, eta hor, esan ezagun tajua edo gure aukerak izan ditzazkeula, orduan, asteburu hauin aurrena, dago asteazkenetik aurrera jarriko gapentsaten guretzako horren importantia antzita handi hortan, Bueno, protagonisten hitzak eta hemen itsasoa, Ibon, ez dago ez txantxetarako, zailtasunak handiak. Handiak eta eritzek aipatu dugu, Mikel, hor entrenatzaileak barrurak eskarpegiarekin, askotan gertatzen dena da, trainerua prestatu, idea batekin, beroketa egitera atera, eta gero, palka handiagoa jarri behar, edo pumpa jarri behar, edo dena delakoa, gehitu egin behar, gaurko giro klasea bekin. Zailtasunak entrenatzaileentzat, erabakiak hartzeko garaian, etorri kai aldera eta lehenengo irudia, dana palka jartzen. Bombak ere bai. Bombak ere bai, ez denek, baina ikusi ditut hor erabat buru belarri, entrenatzaileak eta laguntzaileak dena prestatzen, eta txanda batetik bestera ere, aldaketa handiak izan daitezke. Hasi garenetik orainera, begira, nola sartu den Mikel, euri jasa indartsu bat. Bere haize boladarekin, klaro.
kirolariak ari zaizkigu, hurbiltzen eta prestatzen, eta lehen kaletik txanda honetan, lehen txandan, Kaiku arituko da, bigarrenetik Bueu, hirugarrenetik Cabo, laugarrenetik San Pedro. Aurrez, gogoratu, nola dugun zelkapen nagusia, Urdaibai 184 puntuekin goi-goian, 12 jardunaldi irabazita, 160 puntu zierbenak bi garaipenekin, Donostiarrak 151 garaipen bat, eta Hondarribiak ere badu garaipen bat, eta 154 puntu. Hirugarren posturako burruka hori zabali dago, eta zierbena ere, oraindikan gora begira 4 estropada falta direla kontuan hartuz, ez dago seguru dagoena Urdaibai. Urdaibai, hirugarren posturako bai bigarrenerako ere, 9 puntu, Zierbena eta Donostiarraren artean 4 estropada faltan, Mikel. Halaxe da, eta bekaldetik Bueu zuloan, 22 puntu, eta hauentzat bukatuko da norgehiagoka, bukatuko da liga, bihar bertan Getarian San Pedro 35ekin dugu, playoffeko tokian, eta San Pedrorentzat argi dago, orain lehentasuna zein den. Estropada hauek garrantzitsua dira, Donostiako bandera ere bai, baina Ibon, San Pedro tarrentzat urrengo asteburu izango da, iraileko 3. asteburua izango da garrantzitsua. Bai, ez dago zalantzari, Mikel, San Pedrotarrak beraiek ari dira esan dezan gainera, burua joan den bizpairu asteetan dagoeneko, playoff hori prestatzen eta ari dira, zailkapenak dena esaten du. Kaiku ies egin dio eta Bueu ere, jetxiko den taldea da, hori segurutik. Alde horretatik da, hau, astebukaera zelebrea pixka. Bueno, zelebrea eta zailtasunez beterikoa. Ibon, guazen dida batean, Asti eta Euskalmeteko teknikarien laguntzarekin baldintzak errepasatzen. Gaurko marearen grafikoa hause, ordu biterdi horretan izan da, itxas bera, urak orantzuman da, beraz, txanda guztiak 3. itxas gora diguan, urbiltzamar, baina datuan nire ustez, Mikel, pasaden astean marea bizitan izan ginen, pixkanaka hiltzen ari dira, beraz, azpikoak, korronteak, pasaden astean baino indar gutxiago izango. Hor, 79ko koefizientea pixkanaka, diogun moduan, hiltzen ari dira. Eta hemen berriz, Ondarrako eremuaren batimetria, irtera, hortxe, hemengo Harrigurtzi eta Zaturraran artean, ondo aldetik, ondo gutxi, baina lauko lehentzat berdin, kanpoan nahikoa ondo, baina laurentzat berdin, eta niretzat, hause, puntu ipagarria, 5. kalean Zaturraran inguru horretan, itxas berari gandienean, ondo gutxiago dagoela, eta horri guztien ari gara urtero, olatuak geixiago nola arrotzen dira. Ondoko itxasoa, 2 metro terdi, batazbesteko altura 2 metro terdikoa, kanpoan 2 metro eskasekoak, barruan 2 metrokoak izan daitezke aldiarekin, eta horren ikusiko dugu, hortxe, nola, metro terdi Zaturraran inguruan 2 metro, baina horrek ez du zen nahi 4. kaleko horiek indar gutxiago izango dutenik. Behar bada, ondo gutxiago dagoelako gehiago hartuko dira. Korrontea, orain mendebaldeko haizea daukagu, baino, azken egun hauetan ekialdeko izan dugu, beraz, kanpoko korronteak Bilbo alderantz, mendebalderantz tirango du, nondik eta haizea datorren zeratik, tokitik, kontra, haizea. Hor dago gakoa. Bai, kontrako indarrak hor gurutzatu ingo dira, ipar mendebaldeko haize bortitza, une honetan, eta honegatik guztiagatik, zailtasuna, aurtengo handienetakoa, pentsa, 5. eta hau badatzen. Eta batipat lehen bikaletatik arituko direnentzat, arratsalde oso beroa eta zailtasun handiko. Batez ere hemen eskolera olibratzen dutenean, itxasoaren tanbateko gogorra eta berehalakoa jasoko dutelako. Bueno, 40 bandera jokoan hemen Ondarroan, eta epaileak jadanik ari dira, ontziak nola kokatu diren aztertzen, eta zuzenketak egiten bandera, txuria orantxe, lehen txandakoentzat, bai, berdea, eta hasi dira jaun Andreok, lehen kaletik Kaiku, 2. Bueu, 3. Cabo da Cruz, eta 4. San Pedro.
Hemen dira bueukoak, etorrita lehenengoak, pumpa jartzen ura ontzitik ateratzeko eta hau esek izan dira. Oraintxek begira, Kaikuk libratu duarri gurtzia eta begira. Nola doan ontzi hori, itxaso ondia dago. Etengabe, arazo ondiekin, eta gaur bata bestearen atzetik izango dituzte hor olatuak eta baina dana nahasia. Oso nahasia. Gaurkoa ez da poparean jarruteko egun ederroietarikoa, baizik eta sufritzeko tarteka agian olaturen bat bai, hartu izango dute, baina gaur hor nahasmendu hortan bizirik ateratzea da erronka. Eta beste ezaugarria, olatuaren tamaina, 2 metro terdi denboraldi osoan izan ez dugulako, ondoko itxasoa. Ondoko olatua batetik eta haize olatua bestetik, azalekoa. Kaiku, ondo babestuta eta momentuz lehen kale horretatik estropadaren buruan. Tarteak ala ere, hasi berriak izanik txikiak dira, baina gaur pentsa daiteke estropada minutu asko izango dituen estropada izango dela eta diferentziak ere gaur oso aipagarria gerta daitezke Ibon. Bai. Bueno, bestela ere, eta beste hausnarketa badau, estropada luzeak ari gara ikusten, Miguel? Oso, luzegi. Azkeneko urte hauetan, batez ere aurten, eta txanda honetan. Bueno, hemen Kaiku. Handiarekin. Kaikun badira gaur mugimendu batzuk, ohikoak hor aurrean, nolabait ere gaur Kevin Vieira jarri du berriro ere, aurrekalari lanetan, Gorka Arostegi eta Daniel Gartzia mugituta, eta Ander Bilbao eta Ibon Maiz, borrean, Miguel, atzeko pitostatan. Bai, nik uste hor lehen tosta horietan mugimendu gutxi dagoela, nahiko garbi ditu gauzak iadanik Elortegi. Egira, trabez itxasoak trabez hartzen da, mutriko aldera, eta koska handiak. Ontzi bateko errenta hartu du, iadanik Kaikuk. Bigarren kaletik bueu dugu lanean. Galiziarrek bihar esango diote agur Eskolaben ligari, zelkapeneko zulo triste horretatik, baina ikastera etorri dira eta uste dut egoera txartxarra izan arren aldartea, haien artekoa eta nahiko egokia eta nik uste dut bazekitela zailtasunez beteko demoraldi batera azaldu behar zirela eta ez doaz burumakur, ez doaz taldea ez doa hautsita. Eta gainera, irudipen batekin, denboraldiak aurrera egina da, bere errendimenduak gora egin duela. Nik uste dut, mailarik kaskarrena eta Urrutien San Pedro uztailean izan zuela. Bai, gai izan dira San Pedro hori aurre hartzeko ere bai, eta naturari dagokionez, 29-30 kilometro orduko haizea gune honetan, eta hemen Ondarroako kanpokaldean estropada eremuko urak oso nahasiak. Kaiku eramandu eta bueu eramandu, Kabo eta San Pedro bere kalean. Gaur bai eskatzen duela aurrekalaria, itxasoa eta haizea sartzen den alderditik. Alegia orain baborretik eta gero estriborretik. Bueu jadanik atzean, segunduko galerarekin. Arraunerako oso txarra dago, eta poparean ere bai, zergatik trabez hartzen delako, oso trabez hartzen delako. Bueuri buruz komentatu dugu, demoraldia aldaketak egiten, bila eta bila ibili dela, entrenatzailea Jose Ferral, eta ematen du demoraldi bukaerarako, hasieran titular izandako gizon batzuk, adibidez Ismael Lijo eta kanpoan utzi dituela, baita Ruben García, Sergio Pérez ere bai, eta ematen du, orain finkatu duela, azken estropada hauetan, ontziaren nondin orako. Bestetik Kaula Cruzentzat ere, gaurkoa oso teste garrantzitsua da. Asteazkenari begira, hemen lan ona egiten ez duenak, ez du gero, asteburu hau txukun xamar bukatzen ez duenak, zailtasunak izango ditu asteazkenean kontxa. Kontua da, azte bukarau oso dela Mikel nolabait ere zaila prestatzaileentzat, alegia. Bi estropada jokatu egin behar dira, gaur hemen jokatu behar dago eta bi arre bai. Eta behin estropada jokatuta, alik eta rendimendu gunen ematen saiatu behar du. Baina, taldea fresko ere, fresko puntu batekin nahi dute ibistea azte azkenera. Maniobra, nola atera zaio? Claro, olatuak berak eta bi aldiz,
begira, bueukoa ere atera du. Kabokoa ez. Amairu. Eta San Pedro. Kaborentzat. Bueuri 5 eta 17, San Pedrori 5 eta 18. Alegia, olatuak gain dira, handiak 2 metro terdikoak, trainerua astintzen dutenean tena ateratzen du. Traineruaren branka eta espaldatzeko arrauna ere bai. Hori ez da inolaz ere aurrekalariaren akatsa. Ez, eta gainera gero azpimarratu behar da horrelako egunetan oso garrantzitsua dela patroiaren esperientzia, jakituria, gaur adibidez, bueuk Andres Ríos du, Andres Ríos oso patroi gaztea da, eta hemengo itxaso honetan oso gutxi ibilitakoa, eta bate hankekoen laguntza eta beharko du seguruen. Berriz izango dute, gaur bai eskatzen duela, eta orain batez ere, istriborretik ekartzea zera, aurrekalaria. Eta Kevin, gira, baborretik ikusten dut. Gero, esan duzuna teorikoa, arlo teorikotik ondo dago, baina badira oraindik aurrekalari asko banda bakar batetik moldatzen Bai. Baborretik. Gehiago, esango dizu, txanda hontako laugak orain baborretik datoz. Zergatik, bueno, estriborretik ez dira moldatuko eta... Eta tarteak berdindu egin dira orain, erabat, Segundu batean ditugu lau trainerua. Eta gaur bai, esan beharrean gaudela, honakoa bada espadare, txanda irabaz izatela. Bai. Hemen uri jasa bat, haize ufadako gor bat, nahikoa baita, bandera txanda batetik bestera eramateko. Lehen etorri garrenean, adibidez, Belaño handia zegoen. Gero pasa eta handikan ordu ordenera ekarri aldi bat, baina kanpo aldetik. Ez da herrialdera ez da etorri, Orain ere kanpoa ere, bai. askoz ere narratxago ikusten. Eta kaiuak hemen bertan ikusten ditugu, horrelako baldintzetan zaila, dena da nahasia, esperientziak asko balio du horrelako egunetan, eta burua hotz mantentzeak ere bai. Estribor lan ikeragarri eskatzen du. Bueno, bueu erantzuten ari da. Alde neurrian, hor da orain dizartuta San Pedrorekin lehian, Marusia trainerua. Bueno, eta San Pedro aipatuta, albistea da, Cristian Garmak nolabait eseskoa jaso zuen klubak, Garma inskribatzeko lehen alegin horretan, epez kanpo izan zelakoan, orain, dirudienez, elegiten ostean eta dena ondo hausnartu eta gero, badirudi, baimena baduela, parte hartzeko, ligan eta gaur ez, jakina, baina gutxienez, entrenatzailearen esku geratuko da, erabaki hori eta batipat playoffari begira, uste dut ez dela zalantzarik izango eta erabiliko duela, parte hartuko duela eta seguruenik adibidez Bermeoko jardunaldian seguruenik bera aterako dela. Joan etorri gehiegi hor bulegoetan, Ibon. Asko, inork ez da ezala pentsa, gure ikusten artean, inor zorabiatu nahian ari garenik. Aurrena, aste honetan, San Pedrok Kristianekin akordio etxita zeukala. Atzo, ezingo zuela parte hartu. Eta gaur berriz kontrakoa, beraz, azken orduko albistea da, gauzak honela playoffetan, Cristian Garmak, hortxe, Libian igotzeko izango lukela baimena. Beste kontua da, informazio hori, kanpoan dagoena, bulegoetan eta arduradunen bulegoetan eta hori ere gero kuadrillara behar bezala azaldu behar dela. Eta hori ez da erresa izaten, eta horrek ere ekartzen ditu azerrealdi galantak eta barruko tirabirak. Bueno, komunikazio ikasi genuen eta barne komunikazioa eta kanpo komunikazioa. Hor, barne komunikazioan, San Pedrotarrek eurak jakingo dute nola kudeatu duten hau. Begira hor Jimenok, erabat. Bai, berriz ere, tartea zabaltzen, San Pedro ari da orain sufritzen, 6 segundoko atzerapenarekin da Libia trainerua. Eta Jimeno alderantziz, eroso ez, seguru ez, baina moldatzen eta nahiko ondo egokituta, ematen du ari dela. Gaur
gaurko giroarekin eta treneroak gogortzea, txalupa gogortzea da zeregin nagusienetakoa. Bueno, eta aipatzen ari ginen bulegoetako kontuak, zalantzarik gabe gaurko beste albistea Eteligatik etorri da, hain zuzen Zumaiak eta Zarautzek Astillerok propio edo bertako bezala izendatutako eta alineatutako hiru arraunlarirekin izandako gorabera hori ematen zuen elegitekin eta gian aurrera atera zitekela, baina eseskoa jaso du berriro. Lehen epaileen lehen azterketak fede txarrik ez zuen ikusi, eta orain ere goi mailako epaileak arbitro lana egiten duenak, eta nahi eta nahi ez bere iritzia aurrera joango da gainera, Andreu Kansen iritziak, dio aurrera doala aurrez hartutako erabaki hori mantentzen duela, eta Astillerok ez duela zigorrik izango. Beraz, Eteligako txapelduna izango dela, Astillerok eta playoffean haiekin batera, bigarrena izango da, hain zuzen, Zumaia. Zabal-zabaletik kaiku, oso ongi kaiku. Kabo... 11 eta 17 kaikutarrentzat. Beira, huevos. 11 eta 20, Kabok 11 eta 21. Ara kateatu. Bai, trabatuta dago. Bai, puzgarriarekin. Bai, orain hasi dira. Bai. 11 eta 24 hartu diete, baina benetan atzerapena askoz ez ere handiagoa izango da. 11 segunduko atzerapena. Oso azkar ibilidea Xabier Txintxurreta, hor babor espaldan, puzgarriarekin kateatu da eta zeinen azkar liberatu du. Bejonde jola. Txakur eskelarena, Miguel, den arkakuzo hauei. Bai, horixe. Eta Bueu oso itxura honeko lana egiten ari da. Bai. Hor puzgarriekin eta askotan ari gara ikusten, Bai. Era bat trabatu eta kateatu, korapilatu ez da egiten, baina hor txeguneren batean treneroak eratu arazten du. Bueno, orain arteko referentziarik onenak Kaikurentza dira, ikusi nola babestu duten ontzia, palka jartzeaz aparte, ea maniobra hori. Balizaia etzanda. Baliza etzanda, eta puzgarria palkarekin kateatu. Palkarekin da ezin atera. Arraunarekin da... Zeinen azkar da ondo Txintxurreta, bizi. Horrelako baldintzetan, nahi bezala ezin da eraman, ziaboga, baina itxigi hartzea, ez da irten bideoa. Hori... Ez da irten bideoa. Ez komenik, hor nik uste dut gaur hor palkak egin diola enbalazu, Palkari gabe izan bazen, libratuko zuen baina, dena ezin baita gaur palka eskatzen du. Iren eta palka guztia gartzea. Lehen Bueu aipatu duzu, Miguel. Ferralek amalaukoarekin eta abantelariekin eta asmatu duela, begirak aurre, Bai. Estropada ipagarriak, Azkeneko... Gizon oso lasaia da Ferral. Esperientzia handikoa, ibilbide luzea du, eta antzematen da, etorkizunerako ere, ez dagoela alarri. Hitz egin ditut berarekin, da zan ditut, bueno, behontziare hor duzu, ze tankera hartzen diozu bajasko edo etorkizunerako, da, bueno, ikusiko dugu. Gizona etzegoen burumakur eta, bueno, hauentzat esperientzia bat izan da, mutilauen ibilbidean aberastasun bat, hemen jardun izana, eta berri saiatuko dira, dudari gabe. 33 palaterdian, eta garbi bukatuz, batez ere garbi bukatuz. Bueuko galiziarrak. Bien, Cabo da Cruz. Hauxe gauza celebrea, barruko begira, hor Bueuko, Kaboko estribor bandan ikusi dena ez du sekula ikusi. 2 metakrilato, bigarren eta hirugarren tostan ikusten da duzu. Hortxe bakarrik. Honen esplikazioa bera, metakrilatoa jarri du prestatariak. Paborrean, aurrean, orain kanporantz doazenean, olatuak trenerua handik azten duelako, eta gero pentsaturik hor Franko Bordoa edo distantzia gutxiago dagoela, Kaeletik uretara. Gerrian, gero olatua nola baitere, gerritik hola nola sartuko den. Orain txari da Kabo, zuloa zabaltzen. Bitraineru eder, Kabori. Bueuri ia 3. Eta San Pedro Ziaboako goraberaren ostean oso urruti geratu. San Pedro batipat, playoffari begira,
psikologikoki egundoko lan egin beharko du. Bai Karballedak, bai bertako laguntzaile, denen artean, esperintzik egin duten arraunlariak eta taldea liga hasieran indartsuago ikusi genuen, bukaeran orain apal, eta larrua salbatzeko hor egoerari buelta ematen alegindu behar dira nahi eta nahi. Bueno, orain begira, eusten ari dira, Alegia, hemen aberi egin dutenean, Ziabogan aberi egin dutenean, 13 segunduko atzerapenak egin ziren orain ere bai. Garrantzitsua da San Pedrorentzat, estropadak kompletoak, osoak egitea, Besteak beste, playoffa jokatzeko lehen jardunaldia Bermeon delako, eta Bermeoko estropada eremuak gaur bezalako tankera Petrala agian ez du izango, baina zailtasunak izango ditu. Beti gertatzen da Girorik onenarekin ere anolatuak beti 3 norabide ezberdinetan, luze bakoitzeko sartzen dira. Nola, San Pedro oso itxuroso ari da orain? San Pedro Kaikurekiko gutxi galdu du. Galtzen ari direnak Galiziako bi traineroa dira luze honetan. Ahora, no esa boya, una. San Pedro ere kostauko palkatenak. Bigarren tosta arte, hankanpoko balizak. Jimeno ez du eraman. Olatuak ateratzen duen, lehen bezala. Maniobra orain. Gira sartu, hori ostoza. Birak sartu eta 16 eta 38. Ara, puskatu egin zaio bueuko aurrekalariari arrauna. Arrauna puskatu zaio. Bai, hor zintzilik nola dakarren. Zintzilik geratu da. Bai. Orantxe arrantzan. Hortantxeari intzen figatzen, Zarraz nola puskatu zaio. 16 eta 38 Kaikurentzat, 16 eta 44 Kaborentzat, 2 segundu gehiago, maniobra maieran handituko zen tarte hori, 16 eta 46 bueuk, eta San Pedrok 16 eta 41. Orain San Pedrok aurre hartu dio bueuk. Begira epaileak gaur ere, Kaboren nondik pasaden, ez ba. Bueno, horre begira, hortxe sartu du, bueuko horrekalariak sartu, segituan klak nola egin dion. Olatuare, tak, gainean. Itxasoaren indarra handitzen den neurrian, arriskuak ere, maila horretan areagotu egiten dira. Bueno, Kabo hurbildu egin da, Kabo 3 segundura da, Kaiku eta Kaboren artean dago txanda. Zabate daki, zer etor daiteken gero. Ba ez badan, alduenak irabaz dezala txanda. Denek estriborrari heldu diote, eta iruditzen zait, orain, luze erditik aurrera, traineruari joaten utziko ditela baborrera erabaten. Begira non dira torren Kaiku, ea non bukatzen duen. Kabo bera ere, 3. kaletik 2. gora etorri da, eta estriborrera. San Pedro gaur hartu dio bueuri. Bai. Ziagoako gora bera hori ere bai. Begina. Nola atzean nola eramaten duen. Patroiak naiz eta arrauna sartu, itxasoaren indarrak dena blokean eramaten du. Estriborra behar da hor. Alako itxaso handiekin, Mikel, hau ia urtero ere esaten dugu. Askotan entrenatzaileek txantelak jartzen dizkiete arraunlariei. Txantela zer da, karelaren gainean, nolabait ere arrauna, kaltzo antzeko bat jartzen zaio, hobeto libratzeko. Konparazio txarra bat egin da, bikingoen tankeran arraune egiteko. Garbi ateratzeko pala da, uretatik ateatu da. Hori Euskotran Ligan, emakumeen trainerutan ere, askotan erabiltzen dute. Bai, eta gainera txantelak askotan ikusten ditugu zeran kaeletan, eta batez ere ipurdiko tostetan. Egu traineruak batez ere ez. Izasementzat, gizonentzat diseinatua daude, eta kaltzatu egiten dira. Emakumeen traineru asko. Kaiku eta Kabo, hor lehia badugu, eta atzean beste bat, San Pedro eta Bueuren artean. Eta nahiko alkarren gainean, hurbiltzen begira, 0 kalea utzi du Kaikuk. Maniobra oso esperotakoa. Lehenengo kalera,
Handoa, orain kalez kanpo biak. Orain ere galdera da, biak kalez kanpo egon da. Nor da kalearen jabe. Argi, Hau da. Hor, zuzentzen ez baute, joingo dituzte palak. Bakarren batean norabidea zuzentzen ez badu, hori rumbo hori, kolisio rumboa da hori. Baldintzak mugar eramaten ari dira, txanda irabaztearen garrantzia ikusita, hor epailea, bizkor dator, erdian kokatzeko. Eta orain epaileak bueuri olatuak egiten dizkio, baina nire ustez epaileak egindakoa zuzena da. Bai, nahi eta nahi ez kokatu behartzen. Parean dira, Kabo eta Kaiku, Kaiku eta Kabo, baina abiadura handiagoarekin galiziarrak. Atzetik Bueu eta San Pedroren artean beste estropada bat, eta hor ere Bueuk 2 segundutxo hartu ditu orain. 2 segundoko errenta. Jimeno joango da oraindik, horrera. 360 metro. Ez dugu aipatu hor lojo gaur boskarren tostal, Mikel. Bai, Sergio García Baborrera. Baborretik, hori da. Askotan jardun da, bi bandetatik aritzen da. Bueno. Hemen, azken metrotan erabakiko da txanda honetako garailea, Kabo eta Kaiku, Kaiku eta Kabo. Bueuera bat, laugarren kalera, Saturralanera. Señores, endua, atzerra, komodo, atrás. Argialdia dugu, arratsaldean belbeltza dago, baina... Jagarpenaren arabera, orain zazpitatik aurrera eta bere egingo du iziak, Kabo da Cruz eta Kaiku. Kabok ematen du. Kaiku orain ari da, Ababorrera joko. Orain joko du, orain laugarren kalera. Bai. Hemen oso begira, zen norabide hartu duen Jimenok. Bai, era bat. Ikuste olatutxoren baten zain edo egon dela. Kabo eta Kaikuren artean dago. Azken txampau, parean dira. Kabok eramango da txanda. Kabok errentatxoa badu, tosta pare bat. Kabo! Abiadura hartu du, Bizkaitarrak, baina berandu xamar. Kaborentzat izan da txanda. San Pedro. 22 eta 23. San Pedro estropada oso duina. Bigarren postua San Pedrorentzat. Bai San Pedro. Eta orain, bai Bueu. Kaboren denbora hartu behar dugu kontutan, 22 eta 23. Lehen txandako garaileak izan dira Boiroko gorriak. Iragarkien ostean bigarren txandan lehen kaletik Ondarroa. Bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Lekitxarra eta laugarrenetik Getaria. Arratsaldeon berriro ikusentzule zareten guztioi. Ondarroko 40. bandera zikautxo sari nagusia hemen jokoan, eta lehen txandan denborarik onena Kabok markatu du 22 eta 23. 76 eunen gehiago erabili ditu Kaiku. Gero San Pedro eta Bueu. Protagonisten bilagoaz, aurrera Eritz Hernández. Gurekin baitugu Kaboko patroia den Martín Leborán. Martín, zorionak, parabéns. Muchas gracias. Bueno, cuéntanos, ahora tenemos un poquito de tranquilidad aquí en la línea de meta, pero cuéntanos cómo habéis vivido esta regata, porque me has dicho que para enderezar el bote habéis tenido algún que otro trabajo. Sí, a ver, al final más de costado y bueno, lo normal, ¿no? Al final cuesta más meter las palas abajo, que el bote vaya más fluido, pero bueno, la verdad es que contentos porque hicimos buena regata, fuimos capaces de llevar un buen bloque y al final, pues... desde el primer largo hasta el último, con nuestros más y nuestros menos, conseguimos acabar bastante bien. Martín, ¿bandera desde la primera tanda? Ojalá, pero se ve complicado porque parece que está bajando el viento y va a ser complicado, pero bueno, ojalá. Felicidades. Gracias. Ondo dio, Leborán jauna, ni a dos. Niro. Batetik, iragarpenak horixe aurrekusten zuen, alegia hartxaldeko 7:07 aurrera gozatze aldi bat, eta hemen ikusten dugu, Mikel, ekialderantz, nola giroa
leuntzen ari den. Bueno, hemen ondarrutarrak lanerako prest gaur, veteranoak, esferintzi gehien dutenak, sartu ditu Ontzibarrura erraztik. Hori da, arreta horrexek eman dite batez ere gazteak, kaltzak, korta, bediala uneta, ontzeta berrentxa, denak utzi dituela lehorrean Iñaki erraztik. Bueno, hemen Arostegi Orioko ontziarekin, egin du mugimendu bat Istriborreko bandan Azkonobieta eta Kosategi bia barruan, Saianz kanpora, hori da baborra betikoa, eta hor aldaketak 4. eta 6. egiten ditu, eta gaur Saianz utzi du kanpoan Mikel Arostegik. Eta hemen Lekitxarrak. Ez usteko horik ez, horre 4. tosta Estriborran erlantzegia, hortu eta 5. Murphy lehorrean gaur utzi du, Akarri gire bai, Unai Ruiz, beno, pentsatzen dut errotazioekin segiko duela asteburu honetan osertzaldaik. Eta hemen Getaria, bihar etxean arituko dira, eta Larrañagarentzat talde horretatik ere, lehentasunak markatzerakoan, ez zuen zalantzarik izango. Hori da, Gorostiaga gaur 4. Matxinetxan 5. eraman du, eta abar. Bueno, hasi da bigarren txanda. Ontzi hauen artean zelkapenean hobekin kokatuta dagoena, Orio dugu, 126, Oriok oso urbil ditu 4. postuan Hondarribiarrak. Oso ez esan nahi dut, 8 puntura, baina ikusten badugu, non dagoen 6. Getaria baino 36 puntu gehiago ditu Orio. Eta Getariak ere altxorra badu, 13 puntu Lekitxarrari, eta Lekitxarra eta Ondarroaren artean, bestetik 5. Begira Getariako baborreko kaela. Hankekoaren pareraino, Balkas josi. Hau oso gutxitan eko izan. Goitik behera Balkas josi. Gaztelura da litzua. Hor, Larrañagak maixo asko izan ditu, eta besteak beste, Jose Luis Korta. Bai, hori da, Orbañanos ere bai. Orbañanos ere bai, jakina. Eta begira, zer iruditu zait, Antiguako ama, baborrean palkari gabe. Horantxe ikusiko du. Edo, bat baldin badarama, espaldan bakarrik. Palkarik ez, Iñaki Errazti, begira, palkarik ez da pestaña. Bejon deiola. Bueno, ez dago zer esanik. Zer esan behar dugu etxeko traineroko entenatzaileari. Diferentzia, ikusi. Bi prestatzaile, Errazti eta Larrañaga. Txanda berdinean, batek, goitik bera kaela baborrekoa, Balkas josita. Eta besteak alerik ez, eta zer da kontua, eta pestainarekin. Beitu Orio bera ere, nola babestua doan. Begira, bai, Martxelo Arelain pareraino ere bai. Bai, Orio ere, Getaria bezala xe. Ez, hor falta diu, Bai, erdian bat, baina... Erdian falta du, hori da, trankaldea bai. Bueno, hemen Igo Larrinaga ari da, eta hori garantia bada. Hemen estropa dere ongi ezagutzen duena. Duela 2 urte, bandera eskundu zuen. Bai, horixe. Bikote eta zeruari begiratuta ez dakit konturatu zareten, iluntasuna berriro datorrela, 3. oldaraldi bat izango aldu eguraldiak gaurkoan. Elitzateke harritzekoa izango, Beritz. Zure herritik baten bat putz egiten ari da. Bueno, Orio eta Ondarroa buruan. Lekitxarra 5 segundoko atzerapenarekin. Konparaketa egiten badugu, aurreko txandakoekin, garai hontan Kabo zen azkarrena, eta Orio Kabo baino 7 segundo bizkorrago ari da. Hor, patroiak azpitik entzuten ditugu, Babor eginez. Etxeko traineroak irtera ona, Bai. Azkar da bil, oso, abiadura punta handiarekin, konfiantzarekin, eta batez ere nik arraunean luze ikusten ditu. Bai, eta itxaso honetan ondo moldatzen dira, estropada eremu hau etxekoa dute, beraz, zer esanik ez. Atzean Lekitxarra ikusten dugu, hor dago, momentuz Lekitxarra hala ere, txandako azkena izanik, Kaiku eta Kabo baino 5 segundo bizkorrago. Lekitxarra iruditzen zait, ekainean, ustaila zieran oso puntu ona. Bueno, txapelketetan begira. Oso ona. Gero ere bai, baina nolabait, Mikel, printzak alekakoak izan ditu, abuztuan. Eta joera hause izan du, luzerik kaskarrenak iruditzen zait lehenbizikoak izaten du. Bai, eta gero engainagarria ere izan daiteke, gaur entrenatzaile bakoitzak bere planteamentua ekarri du,
lehentasuna non dauden, lehentasuna badakigu Lekitxarrentzat ez dagoela postua gora edo bera. Lekeitiok 1989an lortu zuen azkenengoz Kontxarako sailkatzea. Aurtengoa da 25. urtea, eta 25. urte honetan behingoz berriz ere sailkatzea da Lekitxarren helburua. Helburu nagusi. Dudarik gabe. Segi hau! Hauek ere kostoko palkari gabe. Garbi baborra segi! Garbi eta segi! Gagua, lehenbiziko aldiz. Segi buk! Baborra, garbi. Bueno, balitzak gainean dituzte, Ondarroa eta Orio. Segundu bateko tartean, Getaria ere oso hurbil. Ez dago barraza, ziaboga hori, Hor... Orio aurretik. Zabalago ere bai, Zabalago ere bai, Orio. Aurretik irten da Ondarroa. Lau eta berrogeita amabost. Begira Lekeitio Zabalatera. Neroni eman dit mina. Aurrekalariak jurri jaso duen kolpe. Lau eta berrogeita amasei Orio, Getaria lau eta berrogeita amezortzi, Lekitxarrak 5-0-5, pentsa ezazue Kabok eta Kaikuk 5 eta 13koa markatu dute. Begira, horratera, begira, nola ateratzen duen, Arrano eta Guzti. Tamba! Bai. Kolpe latza, hortzak iztutu eta zen. Bai. Eta hor, Arranolariren bat ahul baldin bado, edo gerriak aurretik eta erasan da, askotan aipatzen dugu, Gauza bat sasoia dela, baina beste bada, gaur bezalako egunetan kolpetxar bat, atzaparrak txikitu, Mikel. Ipurdiko zauria ireki. Gerriak ere bai, sufritzen duen. Tarte txikia, epailea banderarekin hor. Bakoitza bere kalean da, ezta? Bai, baina norabidea. Orain Ondarrotarren norabidea. Orain Jimeno zuzendu gara dauka, Xanetek. Xanet ez, zera da. Barkatu, Genaro. Orain bigarren kalean da, Orioren kalean da orain, Genaro. Utzi bat hartu dute Ondarrutarrek, begira. Zuritasun asko hor kanpokalde horretan, Ibon. Baina zuriarekin ari zaio. Zurtan salatzen dudana. Este kontu horren barat. Bai, orain Garbi Orioren kalean eta norabidea aldatu beharra dauka zelaiak. Ea orain zer gertatzen den norabide aldatzean. Orain Orio aldatu beharra dauka. Badoa. Oraindikan Oriotarren kalean da. Antiguako ama. Hortxe mugan eusten aleginduko da zelaia, Horre egoera kontrolpean da. Orain kontua da, estriborrera jotzearekin batera, Genaro zelaiak rumboa galduko du, eta ea nola egokitzen den arraunketa, rumbo berri horretara, norabide berri horretara. Izugarrizko diferentzia txanden artean, Lekitxarra txanda honetako motelena, Kaiku baino 18 segundu bizkorrago. Kaiku eta Kabo baino 18 segundu bizkorrago. Leunaldi ere bai, giroak, Bai, dudarik gabe. Denbora horiek ondo adierazten dute hori. Txanden arteko diferentziare badago, elkarten artean eta korreien artean, baina hain handia. Egira Getaria, antxe eixil-ixilik, laborren kale hartatik. Getariarrak ere oso trebeak dira horrelako baldintzetan arraunean. Hain zuzen, bihar ikusiko dugu, haien estropa eremuan ere, olatua, alboti datorrelako, eta... Era bat. Bai, oso zaila biharko eguna ere arraunarientzat. Egira zen entxukun estribor hori, Nire ipatu du trankaz. Erraztik ederki kudeatzen ditu baldintzak. Noiz sartu gazteak, noiz utzi kanpoan, veteranoekin nola saiatu, giro hori. Bezortzi arraulariak, hortxe benditen txioan. Orain Ondarroak maniobra dauka egin beharra. Estriborrarea jo, nabarmen, beste norabide bat hartu, ziaboga prestatu,
Manio, begira balantza, karo. Orain norabide aldatzen, Orain txen norabide aldatzen. Naita nahi egin behar du, 200 metro ditu, balizara iristeko. Eta hor segundoren bat edo beste irutzen kal dezakeela. Hori olatua berriz orain. Galduta ere, ez dago zalantzan jartzerik hartutako erabakia. Hau da, hango kanpo kaldeko ziaboga egin eta hartu duen norabidea eta egin beharrekoa zen, ondo atera zaio. Oain, noski, zerbait galtzeko arriskuare badute. Lekitxarra oso atzean, Ibon. Olatua Getari agertu du orain. Astindu latza itxasoak orain, Lekitxarrari ikusi dut. Bueno, azte honetan esan digu, Unai Izagirrek. Guztuen non ibiltzen den, itxasoan. Ezagundu. Itxasoan jaio dira, itxasoan bizi dira, non ba? Beno, ba, 3 segundotan, Iru ontzia be, 3 segundotan. Erne Getaria hor aurrera dotore doa eta. Sarturraren aldera, aprobetxatzen orain ere baldintza. Begira, Mikel, beste olatua Getariak. Bai. Ederra doa, Ondarroa Getaria eta Orio 2 segunduko tartea. Ondarroak maniobra horretan, pare bat segundo galdu ditu. Lan erditan Kaiku Kamaika eta Mazazpi txikitu ingo dute denbora hori. Ondarroa, asko, Hasi, Ondarrotarrak. Begira, horren Uzgarriarekin, ongi libratu dute. 10 eta 57 Getariari, hori 10 eta 19 eta orain datoz Lekitxarra. Bai Lekitxarraren zat, 15 segunduko atzerapenarekin, 10 eta 50 lan erditan. Bueno, Ondarroa eta Getaria hanka aurretik sartzeko asmoarekin eta Orio ere hortxe da. Ritmo ondortarrena bat. Goita ma bospala da, antiguako ama. Psikologikoki horrela bukatzen badira, txanda honetako lau ontzien artean, zelkapen nagusian atzetik dena Ondarroa da, eta gaur begira. Momentu oso gozoan da. Tik aste azkeneko porran. Barruan sartu dut, Mikel. Zenbat egin dituzu, bat edo Bat egin dut, bat eta bakarra. Ea orain, ia beste kirol bat ematen duenek. Oparean aritu du Brankaz joan. Hor garrantzitsua da, alden neurrian, trainerua ez geratzea, olatuarekin eta. Segundo batean orain, irua. Baborra eskatzen die, larrenagan aldaperi. Estutzen, segundo batera urbitu dira. Bara, begira zer dira. Buruan gaitu. Lekitxarrari buruz esan beharko dugu, luze honetan ez dutela ezer galdu. Ziabogan ia 15 segundora ziren da orain ere bai. Getari, estropa da? Bai. Barroa etorri gaitu! Zer esan duen? Segi bultzak! Baak! Aitekimo! Gure momentu amareko! Unasek esan duena orain. Lana kanpoan dago. Barrura etorreko gaituk. Hori esaten du konfiantzaz gainezka dagoen patroi batek. Esan ez bezala. Mutila, nik ekarriko zaituzte. Hori nork esaten du. Konfidantza dau, bere buruarekin daukanak. Eta hori transmititu egiten. Unasek izagirre. Gero asmatuko du edo ez, baina konfidantza hori badu. Kuadrilak beraren. Irabazia du, bere jardunarekin. Esan digun beste aste honetan pinganilloarekin tenplea galdu egiten duela, hori kasi barra dukala. Farre egin zuen, baina hori ere patroi daramaten estresarekin. Traineroak gobernatu behar, mutilei gauzak esan behar eta abar, zer da kontua, eta hemen kilkerra nolabait ere errespetosoarekin, eta ez dio Jon Larrañaren gatik, hemen txepelarri zulan, trapa. Bueno,
Hala ere iruditzen zait, Jon Larrañaga ez dela berritsuenetarikoa izango, ondo neurtuko ditu, esan beharreko. Artengo rankinean, goian bat daukandik. Bueno, estiloak eta estiloak gaude horrela. Bueno, begira, Ondarroa eta Orioari gara ikusten, baina estropa deremoaren beste ertzetik, Getariare, lehia bizia, kanpoko balitzen bila. Puntuak zikin hor. Duzue, Una Seizagirre, patronik onenari eskenitako elastikoarekin da, baina gogoratu Gorka Aranberri dela, lidertzan 156rekin, kontua da bera, sailkapen nagusiko liderra dela Bermeorekin, eta horregaitik bera darama Eusko Labelen gorria eta CaixaBanken grisa Una Seizagirrek darama. Eta hirugarrena, Larrinaga da, Orioko patroio ondarrutarra. Orain, une gozoa Oriok, Txeburuan jarri da. Aizeak bera egin du, lehen 20 gora, 30 gertu ikusi dugu lehen txandan, eta orain 20 pasagabe. 18, 20, orain 21 bat. Enda, 40 metro. Ondarroak orain utzi bat galdu du, Gainerutxo bat atzetik. Luze honen amaiera Oriotarrena da. Hirugarren ekin diote, luzeari. Atzetik aurrerako lanean. Eta Ondarroa 4 segundo aurretik eta ibiltzetik orain 3 atzetik, ea nola kudeatzen duten hau. Ea ziago, Jon Olai Zolagarra horrekalari Orion. Argi, atera egin behar izan du horreuna? Olatuarekin eta, Zagirre, Getari aurretik ateratzen. Zain, Getari aurretik aterako da, 15 eta hori neurketa horrekin, kronometraje horrekin, ez dute asmatu lankidek, Hori 15 eta 56rekin ez da egokia. Ekitarra. Ikuste 15 eta 51ko hori izan dela hor 5 segundu. Oriorena. Ez zeuden hor. Orio nire ustez. Aurretik sartu da eta atzetik atera. Bai, Ondarroaren zuzenean, GPS-ak 7 segunduko galerarekin jartzen du. Eta begira, Getariak nola ekin dion, azken luze honi. Abisua eman du, Una Seizagirrek, etorriko gaitu. Orain, nire ustez, Oriok Getariarekiko abantaila bat badu, paborrera jotzeko aukera. Lekitxarra atzean da, eta Unasek alde horretatik, bueno, bigarren luzean oso etorri da, laugarren horretatik. Oso ondo. Batipat azken metroietan, Zaturraren aldera hurbiltzen ari zen neurrian, hobeto. Gaur ere 20 minututik ondo gora joango dira. Bueno, maniobran orain ja zuzenduta datoak hemen ditugu pantailan, Orio eta Getariari 15 eta 51, baina orain Getaria Orio baino 4 azkarrago. Orain kostauka sartzen den olatu honek, horiek olatuak dira. Orio, bai. Gutsatzen dute, Baina Getari ari da, tartea zabaltzen ari da esperantza. Bai. 5 segundora ekarri du. Anda, pantailan goikaldean, esperantza trainerua. Begira, laugarren kaletik eta begira. Hortxe, bere lana egiten. Bigarren kalean, berriro ere Ondarroa. Auspotuko ditu, gaurko lan honek Getariak, Iarkoari begira eta Kontxako zailkatzen zaioari begira, ere bai. Estribo rolatua nola esan duen, Unasek. Ondarrutarrak ere lanean finari dira. Ikaragarria dena da txanden arteko aldaketa. Batetik bestera diferentzia izaten da, gaur diferentzia hori apalenen kalterako. Oriok eta Getariak azken ziaboga honetan, gero txandako garaile izan den kabo hori, 52 segundo. Orion Ondarrutarra, Elu, azkarren tostan. Posi dagoela, eskuko arazoak eta erabat gaindituta eta oso posik. Hori izan zuen, esku muturrean edo. Bai.
Getariak lan bikaina, 3 minutu hauetan. Eskumuturrea baino gehiago, uste dut tendoi bat edo, eta... Atzaparretan ez ziona edo. Eta behin ja kaioa gogortuta eta orain gustora ari dela. Lekitxarra minutu erdiko atzerapenarekin, egun Petrala Lekeitioko entzat gaurko honetan, hemen Ondarroako uretan. Bueno, hortxe hori une batean 3 segundora begira, orain 3 segundora. Bai, urbiltzen da, baina eusten dio Getariak 500 metro. Olatu handi hauei, beti dioguna. 2 palada gehiago jo, hortxe, traineru erdi bat. Atera daiteke hor. Bueno, Larrinaga bere eskua aurra bezala ezagutzen du. Hori da. Etxetik bezala ari da, etxeko sukaldetik gelara joango baliz bezala. Baliz artean hemen. 4 segundu daude, Getaria eta Orio artean. 40 paladan Getaria, Oriok ere bai, dagoeneko gora. Carrillo patroia laguntzen. Larrinagak baborrera egin du, 3. da. Begira Getariarra. Hori olatua, begira. Orio ere hortxe da, 4 segundu. Bien artean dago txanda. 200 metro pasatxo. Nola gogortzen duen patroia, narraunak zein darre egiten duen. Horrolatu hartu du Getariak. 5 segundu. Orio ababorrera da Ondarroa ere bai. Eta usten dio neurrian, Genaro Zelaia ere bai. Bai. Bai, Getaria ere, Mikel? Bai. 4 segundu, eusten dio Getariak. Getaria, Orio, Ondarru orain, Bizkor. Olatuan Orillo, oraintxe olatu hori, eta hori Getariak hartuko du. Getariarentzat eta barrura. Horta Getaria. Orio gutzitako olatu horrekin. Bai, 21 eta 19 Getaria. Bai Orio. 21 eta 23. Bai Ondarroa. 21 eta 30. Eta 4. kalera joan da. Lekitxarra oraindik lanean. Pozik dira Getariarrak. Zaio ona egin dute. Bihar etxean, zalen aurrean arituko da esperantza trainerua. Hemen Lekitxarra, bai Lekitxarra. 4. txandan eta sailkapen nagusian aurreko denbora guztiak hobetu. Bai ditu 21 eta 55 Lekitxarraren denbora. Iragarkien ostean, ohorezko txandan, lehen kaletik Hondarribia, 2. Urdaibai, 3. Donostiarra, 4. Zierbena, denak, helburu bakarrarekin Getariaren denbora hobetzea, 21 eta 19 izan da. Iragarkiako. Agur bero bat berriro ikusentzuleok. Hau da sailkapena, Getariaren denbora honena, 2. txandako garailearena, 21 eta 19, gero Orio, Ondarroa, Lekitxarra eta lehen txandan aritutako Kabo, Kaiku, San Pedro eta Obueu. Ekarri aldea dugu, itxasoak oso tankera txarra, iluna, eta horrezko txandakoak, nik uste larritzen hasiak izango direla. Goazen orain, garailekin hitz egitera aurrera eritz. Bai, ekarrialdi iluna, baina hemen Unax Izagirrek irrifar alaia du ekarrialdi honekin, Unax. Ilusioa honek pixkatxoa gehiago pizten du, ezta? Bai, hola segitziak gala da aberrestu giratzen honek, segi. Unax, egin dezuen lanarekin jarrita, 4. kale horretik entzun zaitu esaten, joaterakoan lana egin beharra dago etorriko gara, nolako kalea aurkitu duzue? Bai, Saturnan pare hortan zikina jartzen zan, kriston baga sartzen zan,
eta zaila zeun libratzeko ere bahorrantza, baina kiston lan egin du eta ondo ateagea, eta kanpuan ondo iritsi geanean barroaka baginak egun bueltauko ginala, ez? Ondo aigea etortzen, oso ondo etorri geha, eta ja estropa marruan ginauen. Hirugarrengo larguan berriz kostau zaigu ateatzen, baina bueno, azkenengo larguan muturra atea, deusiago batigan atea belaxe, eta gozatzen. Denboraldiko momentu potoloan gaude, esperantza oso ondo ari da heltzen momentu potolo honetara. Bai, ala ematen du ez, azkenengo resultatuak onenak izan dira, baina bueno, beti esate deuna ez, hola nahi deus egitu, bihar etxeko estropaka, berro beto ite deun, eta nola ez, azte azkena behira bere bai, ezta? Orain uretan egon beharra dago, haize eta eguraldi txarronekin, baina irrifartxu zarete baizu, bai entrenatzaia, bai talde guztia. Bai, honek horrela segitzen badu, guztia duteko moduan gaude eta abar segitzen du. Etzan txarra izango da. Zorionak eta ikusiko dugu amaiera zer gertatzen den. Eskerrezko berit, venga. Ez da urrutira joango. Kontua da honek zenbat irago duen, Mikel. Hori da. Presari gabe, abiatuko dira horrezko txandakoak, saiatuko dira urrutiratzen eta, haizu, albaldin bada, baldintza horregatik da garrantzitsua, kaskarra dira. Epaileen aldetik eta antolakuntzaren aldetik, taimina, kronoa behar bezala errespetatzea. Bueno, Hondarribiaren eskifaia indartsua. Bai, horrez triborrean ikusitu batez ere postu aldaketak, Legazko berriro 3. eta Etxaniz aurrera nola duen eta Baborra espero genuena. Hemen Diego Pérez kokatu du, Kanionen kontrankean, hori da. Hori da, eta gainerakoa, betiko estriborra eta abar, Iker Zabalak zera egin duena, portuguese jai, eta hemen deigarria egintzen, Mikel, Xabat Olaetxeak, Ondarrutarrak, gaur lehorrean utzi duela Igor Makazagak, eta Inigo Hartzaluz, nola baitere Joritz Orbegozoren ordezkoa, eta ordezko lanetan aurrean aritu den arraularia 5. tosta istriborrean dela. Eta hemen zierbena patroi lanetan gaur Borja Gomez, eta hortik aurrera, ipagarria, hor espaldan Peio López gaztea kokatu duela, eta beste bandan, Ondarranketik eta Breixo hori ere, hor bostetik... Hori da, 5. tostan, Breixo do Campo, Peio López nola hartu duen, Mikel Ondarranketik, Marcos González bigarrenera... ¿Ya ves las balizas? Begira. Ikuste aldituzue balizak. ¿Ya ves las balizas? Galdera. Hau da, epailei, galdera. Euri jasa, ekarri aldia, goskoa, nahi erabili. Vale, para. ¿Y a todos? ¿Guiamos todos? Une honetan, botako balute, zalantzari gabe, bandera, Getarian legoke. Baina hau, itxasuan, 3-4 minutuan, pasa egin daiteke. Eta argi dago, zein den orain jokabidea, hemen daudenak esperientzia handiko arraunlaria dira, eta hau dala eta bestea dela, minutu batzu joango dira. Kontua da, balizarik ez omende ikusten. Hori esaten entzun dugu Korka Aranberri. Ez, galdetu gindio, ikuste aldituzu. Azer antzun dio? Nik ez dut entzun, epailearen erantzuna. Itxasokoarekin ari zen, berriketa. Kontua da, hemen alza erabakiten duten. Eta lankideok, Getariarren irriparreak benetan merezi dute, esperantzakoak inoiz, baino esperantza gehiago dute gaurkoan, zer gertatuko den, baina aipatu behar bai bere entrenatzeak eta baita traineru guztiak ere irrifarrez gainezka daudela. Begira. Eta orain kexuka, Jon Larrañaga kexuka epaiei, Bermeok oraindik ez duelako esteitxik hartu eta urduritasuna nagusi, Getariako entrenatzailearen partetik. Argi dago, bakoitza bere etxea zaintzen ari da. Epaileak, lehiaketa batzordekoak estropada eremuaren kanpokaldera begira, bestetik irteerako epailea Bermeotarren zain dago, Hondarribia prest da, Donostiarra ere bai, eta Zierbenak orain... Begira zen filazio daukaten, gutzi denek, Ahora Zierbenak gutzi du. Bai. Zabala, ¿quién hostias decide esto? Que no se ven las balizas de fuera, la hostia puta. Gorka Aranberri, entzun duzue. Kanpoko balizak ez direla ikusten, dio. Me cago en Dios!
Ikusten ez badu, aurten ere bizi izan dugu hori, Balizak ikusi ez eta dudan. Hau epaileek argitu beharko lukete hemen lehorrean. Gertatu zen lehen urtean, Galizian ere bai, Kabon. Baina lehiak eta batzordekoak hemen daude, ez dute kontrakorik esaten, eta epaileak alineatzea arduratzen dena, hortxe da, zutik eta Zerejido jauna prest, arraunlarien zain. Baina Gorkak Baliza ikusten ez badu, bere ordezkariak esan beharko lioke edo galdetu beharko lioke epaileari, zein den arazoa. Ea ba. Hondarribia, hor dago prest. Donostiar ere bai. Bermeo, ez da txarra. Eta Baliza zalea Baliza gartzen, laugarrena, orain. Bai, zuzentzen edo egokitzen. Bai. Zierbenak behar bada, deitu du, zer azke zegoelako, edo arazoak estatxarekin. Bueno, bien bitartean, dida batean informazio bat, gaur K-Ligari dagokionez, playoffeko lehen jardunaldia jokatu da, Kantabrian eta denborarik onena Donostiarrak egin du. Bigarren Kamargo, hirugarren Portugalete eta laugarren Kastreña. 4 puntu Donostiarrarentzat lehen jardunaldian, Kamargorentzat 3, Portugaleterentzat 2, Kastreñarentzat 1. Hondarribiak ere, barka Mikel, Baliza askatu. Bihar urrengo jardunaldia, bigarren jardunaldi erabaki horra jokatuko dute Castro. Eta estatxak hartzeko agindu eman du orain berriro epaileak. Orain Hondarribia da estatxak. Baina Hondarribiak erit bazera manor 6-7 minutu. Bai, gauke ikusi dut. Eta ez dakit iruditan ikusi dezakezuen Getariako entrenatzailearen asarrea. Aukera paregabea du Esperantzak eta hor da Jon Larrañaga asarre, momentuz behintzat, hirugarren eta gorezko txanda honek ez duelako ateraldirik. Hondarribi no, Hondarribi está suelto. Bueno, zain daude epaileak, beraz epaileen ustez, epaimaitik txanda hasi beharrean dira. Hemen ikusten dugunak, hori adierazten du. Zierbena prest, Donostiarra prest, Hondarribia estatxa hartuta, prest, Bermeo ere estatxa hartuta da. Enfilatzeko, bere alaxi enfilatuko du. Erne. Bandera txuria gora. Nola bandera txuria? Hor jartzeko daude, orain di. Jetxi egin dut. Beste zenbait ezorbaetan ibili diren bezala eta. Orain bai. Goian da bandera txuria. Semaforoa, bai berdea. Hasi da Jaun Andreok, ohorezko txanda. Ondarroko berroi garren bandera dugu jokoan. Bueno, hemen laurei eta GPS-ari begira egon barko dugu. Bai horixe, haizeari buruzko datoa, lehenengo txandan 22,7, bataz besteko abiadura. Bigarrengoan 18 kilometro orduko. Hor da diferentzia. Donostiarra, Urdaibai, Hondarribia eta Zierbana Galipoak segundo bateko atzerapenarekin. Bermeoren branka orain aurretik. Hondarribia, normala den bezala hortxe bigarren kalean emilia. Konparaketan begira, pixka bat irtetzen Urdaibai lehena da eta 3 segundoko galera horiorekin. Orduan hasieran horio baizen, bigarren txandako azkarrena. Nik uste dut bandera beste txandan dago. Asko falta da, baina orain esan behar da eta orain hau iritzen. Eta gainera zutik jarrita ikusten dugu, estropa deremoaren kanpokaldea oso beltza dago. Begira irudi hauetan ere ederki antzematen da. Begiratu, ontzitik hor, branka aldera, han urrutira. Itxasoa, Nahasia, eta Urdaibai, eta Donostiarra 6-6 segunduko galera, bigarren txandan estropadanen buruan joandako horiorekin konparatuta. Portugues hor da, Mikel, boskarren tostu. Bai, aldatu, tokiz, arrobikoa da, arrobikoa sartu egin behar da.
une honetan Getariak Donostiarrari 7 segundo. Asko da. 2 minututan. Gaina izan da bigarren txanda bukatu eta berehala sartu. Estropadaren honek baduela zerbait. Uste gabekoak urtea joan da urtea etorri du. Honetan, Mikel, Getariak Donostiarrari 10 segundo. Bai, diferentzia izugarria da, 2 minutu terdiko jardunean. Gaur litzateke harritzeko izango, Oresko txandakoak, eguneko zailkapenaren azken postuak. Une honetan, Hondarribia azkena litzateke. Bai, eta Urdaibai 9. Bueu baino 2 segundo gehiago erabiltzen ari da. Zailkapen nagusiko lehen laurak, orain une honetan, gaurko azken 4 postutan ditugu. Getarien ordezkariei begirari naiz, batek ukabila altxatu dit, Mikel. Ez da harritzekoa. Bueno, txaron dezagun, denetari igusia gara eta bainala ematen du. Bandera Getariako horrelako gauza ditu eta... Eritzak ere esan digu, patroiaren irifarrea, entelatzailearen azerrea. Karrialdia onditako, Bai. Aizearen datua da, aize horrek Petra altzen eta zakartzen duena. Donostiarraren entrenatzailearen ontziragoaz. Ea zer diren Makaza jauna. Heldu, huetan eta buk, atzeaino. Hay que llegar atrás, Atrás. Ahí. Venga, mucha cadera y hasta atrás. Mucha cadera y hasta atrás, Hori ber. Hasta atrás. Aurretik, segundu bat berme. Ahora vamos. Makaza bat aldamenean oker espanago 3-goiena, bigarren patroia. Bueno, Donostiarra eta Zierbena. Urdaibai ere hortxe da, Hondarribia gehiago sufritzen. 6 segundoko galerarekin. Itxia dago, kanpo kalde hori. Getaria, konparatuko dugu txanda honetako azkarrena den Donostiarrarekin, tartea da 17 segundokoa Getariaren alde. Barrura zenbat errekuperatuko dizkio. Zaitiru ditzen 17 errekuperatuko dizkio. Begira, azera gozpenak. Aizea trabez. Urtubia eta Luis González, erritmoa markatu. Largo estribor, Karrialdia Donostiarraren azkeneko, Iruspala bostetakoare, etorrera oso ona, pitakoa, Abek Morales gainezka helduko dira Donostiako estropadetara. Bueno, pasa egin da Donostiarrari, ala azkaraterek ez zelanan. Zierbenak 5 eta 17 denbora. Donostiarrak 5 eta 18, Bermeok ere bai, eta Hondarribiak 5 eta 25. Begira ikusen zuleo, sailkapenaren bekaldean, horrezko txandakoak. Getariak, liga nagusian lehenbiziko batera izango duke. Noiz eta etxeko estropadaren bezpera. Aipatu duzu bikote kasualitatea izango ote den, baina Ondarroako estropadanek beti ematen du zerbait azken urteetan. Sorpresa handiak utzi dizkigu eta gaurkoan ere badirudi baiet. Sorpresa, Getaria bandera irabazten bandu, baina baita sorpresa aipatu duzu bezala Mikel, lau honek azken lauak izaten badira. Agira Hondarribiako aurrekalariak ondikolak ze arazo zituen, Hor zerbait zuen, arrauna aldatzerakoan edo, ikusiko baino. Hor zerbait zuen. Horrezko txandako labontzien artean gehien sufritzen ari dena Ama Guadalupekoa da. Begibistakoa da. Llega al sitio. Bagoaz berriro, Makaza jaunaren hitzak entzutera. Arraun ibili, ez horra baina, venga, Estriborrein nabarmen. Eskatzen hor,
Ez da erresa, horrelako baldintzetan jardutea. Eta gaur, baldintzarik gogorrenak, Ohorezko txandako traineruentzat izan dira. Hor Nordabik kalez kanpo, inorrez oraindik. Bermeok orain, 2 segundo Zierbenari, Bai, kalearen mugan, Gorka Aranberri. Ontzi bat, Bermeotarrek, Zierbenari. Begira diferentzia, Getaria eta Urdaiberen artean orain 15 segundo. Baina Urdaibai, behin-behineko zerkapenean, 5. alitzateke. Hori da. Barrura bakarren batzu jango dizkio. Bai. Bueno, Urdaiberi horren konfiantza mango dio iruditzen zait, bere burua hortxe lidertzan ikusteak. Eta orain kontua da, Mikel, haizeak zer egingo duen, Haizeak utziko balu. Haizea orain 20 gora ari da. Orain dagoen bezala jarraitzen badu, ez? Bandera beste txandan da, baina? Guazen Igor Makazagarekin. Que no sacaste eso, mantener el brillo, mantener el brillo en la remada. Brillo, Arcadi sigue con brillo. No dejar de sacar, Bueno, Bermeo ongi ari da luze honetan, Ibon? Begira. Bai, txandaki tartea zabalduz. Bueno, eta Getariari errekuperatzen. 12 segundora daude. 20 gora galduta ibili dira lehen. 12 eta kanpoko balizan zituen galduak, Getariarekin 20. Hori ba. 8 jandizkio. 5 metro falta dira oraindik. Haizearen baitan dago. Haizearen kapritxoaren baitan iruditzen zait. Bai eta Zierbena, 4 segundotan. Unerako eta txarrerako, Mikel. Gure kirol hau, ez da igeriliko batean egiten. Ez da zingira batean. Bere gauza txarrak izan ditzake. Zorionez. Bere alrebezkeriak ere baditu. Bai. Baina ez bat eta ez bi, alrebezkeri asko. Beti badugu istiluren bat eta tirabiraren bat, eta gainera uretan gauzak pare daudenean, bulegoetan etortzen da ekaitza. Hori da. Zierbena ere irian dator, laugarren kale horretatik. Lanean ari da, bai. 15 segundotan dago, koska, Getaria eta Urdaiberen artean. Hemen Galipoak. Begira nola babestu duen. Metakrilata oso altuak. Bai. Eta atzetik Donostiarra lehiaz kanpo geratu da, eta Hondarribia asko sufritzen. Bai. Iruditzen zait, 3. luzean kanpo nuntz Ohorezko txandakoek lehen luzean baino baldintza hobexeagoak izango dituztela. Argiago ikusten da. Bai. Argiago ikusten da. Nabarmen argiago ikusten da. Baina 18 segundo atzetik da. Getariak hortxe, azken metro horietan oso lan hona egin du. Getariak oso lan hona egin du. Poparean 2 aldiz, 3. luzean ere bai, anolatua, Urdaibaik. Kontxako estropaden atarian, honek girotzeko, pixka bat, eta tamaina hartzeko. Bai, pasaden aztekoa. Aukera ederra, bai. Ea, Azkarate, Ondarrotarra hau ere. Azkarate eta Kolunga. Alain Kolunga. Oraintxe. 10 eta 56. Getariak 10 eta 37koa markatu du. Urdaibei 5. alitzateke lan erditan. Zierbenak 11-0-0, Donostiarak 11-0-4. Oraintxe dator Ama Guadalupekoa. Hondarribiarentzat lan erditan, 11 eta 19, 9. Kaikuren atzetik. Hor duzu eta taula osoa. Bueno, txandakideak Getariari errekuperatu beharko lizkioke, 19 segundo. Asko iritzen zaizketi. Bai niri ere. Bai niri ere.
atera direnean oso baitzegoen txarra. Oso txarra lehenengo luzean, oso txarra Gorezko txandako entzat. Begira Bermeo, ari da, tartea zabaltzen bere txandan. Une honetan, diferentzia 21 segundoko litzateke Getariaren alde. Burualdi handia, Bizkaiak. Mendebalde aldetik sartzen den olatu honen eragina oso handia da. Eta tarteak gora gainera, Mikel. Bai. Tarteak gora luze honetan. Luze honetan gora nabarmen. Uste dut banderak ez daukala kuidadori. Bai. Tarte oso handia da. Eta Getariak azken luzea ere oso ona egin. Oso ondo. Laugarren kale hartatik gaur, San Pedro ongi, Getaria oso ongi, eta Zierbena ere bai. Bere utxean estropada ikusita. Bazen Igor Makazaga entzutera. Hay que pelear en la tanda, Zierbena, lau segundua, venga, inizu bigarren zati noa, venga. Bigarren handia, Endu, etxan da buka berriz, venga. Bota caballo horrek. Hori da, venga, karte. Oso egoki. Entrenatzailearen mezuak agintzeko baino gehiago animatzeko, laguntzeko bere mutilak. Teknikoki Beñeta berriz, Gerria, heldu atakea, Beñeta berriro entrenatzaile bakoitzak nahi izaten du azpimarra jarri keinu teknikoren batean edo arraunketaren fase zehatz batean, Igorrek aurrean atakeko horretan. Eta lankideo hurbildu gara, Getariak badokean duen ere mura urduritasuna nagusi, eta traineroen ere imaginatzen dut urduritasuna nagusi dela. Ez dakiz zer gaitik, baina bai entrenatzaia Jon Larrañaga eta trainerua Ondarruko ibaitik barrena abiatu dira, Zubizuri ere pasadute barrurutz, ez dakit pixkat hemendikan aldentzeko egin duten, baina... Babes bila eritz. Baina babesa hemen badago barruan, baina hala ere han joan dira Ondarruko kaleetan barrena iaia, eta bai, badirudi bandera geroz eta urbiago dutela esperantzakoek. Hortxe dira Getariarrak. Getaria orain Urdaibei baino 23 segundu bizkorrago. Eta bigarren ziagoan zema zituen... Emeretzi, pentsa, bizpairu segundotan, tartea zabaldu egin da. Zuloa lehenengo luzean egin da, eta hor erabaki da gaurko norgeiagoka. Unea, hortxe, naturalen kapritxoa, une horretan txete izan da gainera. Txanda bukatu bigarrena, minutu une batetik bestera, altxatu du, eta arrotu da giroa. 6 segundo Zierbenari, Donostiarra 9, Hondarribia 28. Bueno, pentsatzen dut, Urdaibairi lagunduko diola gaurko honek, nahiz eta banderarik ez irabazi, txanda horrela kontrolatzea eta kontrolpean eramatea, Zarauzko arantza hori ateratzen laguntzeko. Kolpe handia izan zen. Ontzia begiratzen, Portugues bostetik, ez dela Mañaz hor da, Istriborren Calleja, Iglesias, Medina, Kolunga, Zubiri, Azkue, hori ala izango da, seguruenik Donostiako lehia ondian ere bai. Goiko etxe eta berok, tokiren bat izango du seguru asko. Ea ba. 9 segundo, Urdaiberen diferentzia gora, baina hala ere, Urdaibei zelkapenean laugarrena da, baina Getariak 19 segundo gutxiago. Entzun dezagun, Makaza jauna! Bena naziagoa, Están ahí, Hau 308. Oso dago txarran, begira, gara itxarreko olatua Zierbenari ere. 20 segundo errekuperatu beharko lizkioke. Urdaibaik, Getariari. 16 eta 11 Bermeotarrentzat maniobran, Zierbenarentzat 16 eta 20, Donostiarrentzat 16 eta 24. Hondarribia ikaragarri sufritzen. Hemen
Bo Bizkaia. Apa, begira nola atera dion, osterare, ondiko nari, Ondarribiarentzat, arrauna bian. 16 eta 56, Gueuren denbora, 11. lirateke. Eta Urdaibai orain azken luzean Getaria baino 23 segundo gehiago erabiltzen ari da. Ezin izango dute miraria lortu gaurko honetan. Hala ere, txandakideekin azterketa egiten badugu, Bermeotarren estropada goi mailakoa da. Bai. Zierbenari 12, Donostiarari 14, Hondarribiari 37. Hori, bere horretan garaipen handi bada Bermeotarrentzat. Bai. Saraskuaren ostean nola baita ere. Bai. Hemen gaituk, Bai. Ikuste dut gainera, koparian gozatzeko baino, hemen itxaso nazi honetan ongi jarduteko dagoela. Eta hor, Darzakarra ere behar da. potentzia hori hor agertzen da. Darzakarra hori gobernatu ezkeo, ontsia gobernatu ezkeo bateratzen ari da. Diferentzia, 24 segundotan da. Hemen ez dago zalantza izpirik. Gariarrek eramango dute Ondarroako 40. bandera. Eta datu hau ere bitxia da gero. Hemen jokatutako banderak, gehien irabazitakoak kategoria ezberdinetan, Zumaia, Getaria eta Ondarroa dira. Launa garaipen. Getaria jarriko da palmaresean goian, 5 garaipenekin. Olatu hartu du. Hori olatu, begira. Begira ze zuloa txandakide. Txandan ikeragarria. Zierbenari 15, Donostiarari 16, Hondarribiari 41. Zeinen garbi, Erakustaldia ematen ari da, Begira. Hori da! Nola arrotu duen treneru oso olatu horrek, Oso ondo ari dira Bermeotarrak. Dotore. Gaur selkapenean, Hondarribiarentzat izan daiteke, egun oso kaskarra. Bai, begira. Hondarribia eta Orionen artean estropada aurretik 8 puntu zeuden. Eta une honetan parean. Une honetan parean izango genituzke. Tarteak gora gainera. Getariak Urdaibai. Ez zait iruditzen gainera Urdaibaik orain estutuko duenik. Bestea beste, urrengo egunetarako egutegia oso estu dagoelako. Bihar Getaria eta asteazkenean sailkapen estropada. Eta jade esperantzako arraunlaria jakitun dira, irrifartxu, ospakizuna pixkanaka gero eta gehiago ari dire izaten esperantza untzian, eta orain berriro helmuga parean da esperantza untziak Getaria, bere lehen bandera hori eskuratzeko bidean. Hor dira, sinistu ezinik, hor dira Getariarrak. Urdaibai Zierbenari 14, Donostiarari 18, Hondarribiari 44, Getariak Urdaibairi 26. Kolpea Hondarribiari, Mikel. Bai. 45. Handia. Txanda berdinean, ondoko kaletik. Eta besteak ere, bai. Kolpe handia. Bermeotarrak gaurko lehia honetatik ez dira zerre joango etxera. Izango dute noski. Bai, bandera falta. Konforme. Baina hortik aparte, ikusi duguna haientzat ez da txarra. Ontzia oso ondo ari da moldatzen baldintza gogorra hauetara. Aldaketak egin da, oso ondo. Bai, baina Zabalak ez ditu pentsatu gabeko aldaketak guztiek egiten dituzte ondo aztertuta, baina Diego Pérez hor probatze hori eta... Bilia izango zuen, noski. Bai. Ondo pentsatu izango zuen da, esan du, gaur da eguna. Eta lankideok zarautzen irakurri zenituzten Donostiarra osatzen zuten 14koa, nik uste oraingoan ere Getariako 14koa aipatu behar izango zuela. Urduri grifartxu, baina elkar bezarkatzen hemen. Lasaitu daitezela. Bai, ez dago arriskurik. Ez dago arriskurik ez. Minutu erdi bat, Getariak Urdaibairi 32 segundo, 200 metroren faltan. Bandera Getariarrena da. Eta begira Urdaibai ze ritmoan, Mikel. Bat, bi, eta... Eta bigarren kaletik laugarren gora, estropada eremua zeharkatuta. 32 palada. Ospakizunak hasi dira. Zutitzen ari dira, posik ontzi barruan Getariarrak hor dituzue azpiko lehioan. Getariarrentzat garaipen historikoa hemen. Ondarroako uretan. Bien bitartean, badator, Bo Bizkaia.
Azken metrotan sartuta, 12 segundo Zierbenari, handira. Zabalaren gizonak, Aranberri eta bere arraunlariak, bai! 21 eta 56, gaurko sailkapenean 5. tokira doa. Zierbena. Bai, Zierbena. 6. Zierbena, Mikel. Donostiarra orain. Bai, Donostiarra 7. Eta Hondarribiak ere 22 eta 33, Kabok eta Kaikuk. 4. bila. 10. jongo da, Ordoaz, berdeak. Eta hemen bien bitartean lankideo Malkoak, Irrifarreak, Besarkadak, Urduritasunak. Zuen hanboan ere ordezkaritza zabala dago Getariakoen aldetikan pozez txoratzen, baita bere internatzaile ere Malkotan ikusten dugu Jon. Larrañaga laizter izango gara berarekin. Ederki! Momentu zoragarria baita Getariakoentzat. Itza eskatu nahi duzunean, Getariak 21 eta 19, Oriok 21 eta 23, 3. Ondarra 21 eta 29, 4. Lekitxerra 21 eta 55, 5. Urdaibai 21 eta 56, Zierbena gero 22-0, 7. Donostiarra 22 eta 12, 8. Kabo, 9. Kaiku, 10. Hondarribia, 22 eta 51, 11. San Pedro, 12. Bueu. Eta ikusi dezakezue oraintxe momentuan entratzen Zodiaken ere guztiak sartuta, inflagailuarekin eskuan ez duelako denentzako kapazitate handiegirik untziak, baina gaur berdin du. Uretan amaitzen badut ere gaur berdin du. Begira, ze posa, hor da Larrañaga, Jon, gure ontzira, aurrera aritzua. Zuzenean berarekin, Jon, lehen da bizi galdera erresa. Zer sentitzen duzu? Ez dakit. Zango nuke gaur egun zailanakan, goiz-goizetikan, buruan gauza asko, sentimentu asko, eta estropa horla bukatzia, ez dakit. Merezideten, baina, bueno, urte askoko lan bat, hemendikan orgoian oten dian bi hoiei, atzetik handatozen nahi, eta zezango eta laguna behi, ez? Azkenean laguna dia, ni baino gazteo baina lagunak eta mesi due. Esfuerzo izugarria egin du aurten, eta ez asmatu behiek nahi zuzten bezala ibiltzea, baina usten dut danon lasaitasuneako bintzat gaur etorri dela, eta bueno, hor da ben 6, hor da ben beste 13, eta han osatzen den danon dartetik, lasaitasun handi bat, goan momentuan, lasaitasun handi bat gat. Sakrifizio asko eskatzen duen kirola da, Getariak ala erakutsi du, blokea asko urtetik urtera mantentzen joan zerate, hobetzen joan zerate, bai teknikoki, bai psikologikoki lan handi egin beharra dago arramundu honetan. Ez dakit, Urduri ikusi zaitu hasieran ere, aserre ez zutelako botatzen horrezko txanda, ez dakit, sentimendu aldetik aurre ere zurrunbilo batean imaginatzen dut izan zehala. Bai, esate dizut, goizetik hasi naiz, goizean gauza asko egitut, buruan, honea torri eta itxasua kusita bagenekin zertzeon, itxaso ondila eman da, izugarriak eman da, eta kontrasan handiak, zetorri geha, eta bueno, utzitzekotan, dana jarri, txalupai gauza dana jarri, odanak endu, ez egon kotasun handila, da, bueno, guk estropa, uste dut estropa oso nahi deula, guk ez asko ikustekoak hor azpi-azpian egon gara, baina estropa hon bat, hori jo batei, ondarru batei gaur irazteko uste dut estropa poli bat indeula, ez? Eta, bueno, geokoa, nire horre ondan horrezko tanda hortan da baki zer dan, ez? Baina usten dut, guri exigitzen duten bezala, lehenko hastian bandera urdina atea eta Ibonek esan zuen bezala, oso ondo ate du, horiek, ordua, momentu horietan exigitu behar dela, ez? Atein behar da, heldu estatxe eta guazen. Horregatik jartzen ez nia zerre. Ikuste ditutelako, batzutan ez diala konplitzen behiek esatitut usten gauzak.
gaur ere, azerre jarri naiz, porque ikusi da naita iziala iten da, ez di lotzik emango hori esatia. Naita idianean, ez da batzen bilurrekan esateko. Baina, ostras, gu bezalako ekipoa, gaur bezalako egun bat bihar du, estropa dira azteko, eta tokatu inda eta guan, horian agastutzen dira eta disfrutatzea tokatzen da. Eta baina irrifarrea hoan, gainera bihar etxeko bandera, gaur harrera ere izango da herrian, ez dakit, norekin gogoratzea Getariako historiako lehen bandera honekin azete mailan behintzat. Akordatu aurrena familia egin. Gero eta 5 urte eta bizitza oso bat arraunian, ez? Etxetik lana egiten dut eta geho direkto lanea, arraunea, ez? Ordu asko etxetik kanpo, eta bai semiak eta bai Andriai eta bai ama aita eta inguruko danai demorak etzi jozu, ez? Orduan, aurrena oso hoiei zehatzen. Gero momentu hau egaiatzen dira eta, pena merezi izan du, ez? Baina neguan eta udan denbora asko kentzen du eta, hoiegin akortzea da, zezanik ez, eta ean hor bebetikan hasi dian, arraunla jodean nahi, 6 urte hau eta meintzak guri laguntze etorri dianak eta arazo bat, beste gatikan utzin izan duena gatikan, Andoni buruan da etortze zait, Jon, jende asko, ez? Bide hontan galdu ditugunak eta ez da benak. Eskerrik asko man, bai Xabier, direktiba guztiai, herriaik eta jai, 6 urtearetan behin pentsatu ez deten apoioa eman diutelako eta eman dietelako, eta hortatik harrotasun handia guan, getaiarra izatea giltza. Eta hain disfrutatzera Jon, zorionak bene-benetan, disfrutatu ezazu momentu hau askotan estelako gertatzen, eta bihar ikusiko gara Getarian bertan. Agerregia, bale, eskerrik asko. Eskerrik asko eta zorionak Jon Larrañagari eta bere mutil guztiei. Hola, espa, zorionak, Mikel. Hemen, klubeko Jose Manuel, Gorostiaga. Gaizkaren eita. Eta mutil guztiak posik, eta egundoko garaipena historiara, Arraun Elkarteko historiara pasako den garaipena handia baditu, kontxak ere bai, irabaziak Getariak, baina gaurko hau, goren mailako ligan, ez dute inoiz ahaztuko. Ikus dezagun, haizearen jarduna ez, eta lehenbiziko txandan, lehenbiziko luzean, bera. Hemen bigarrena. Izapera nola jarraitu duen egiten. Eta hirugarrengoan. Kolpea. Batez ere, hasieran, lehenbiziko luzean. Hor lortu dute errenta. Bai, eta ikusten da, Mikel, aurreneko eta hirugarren txandak, hortxe, hirugarrenak baldintzak askarragoak, baina nabarmen hobea bigarrena izan dela. Eta gehiago esango dizut, orain begira nola ari den jartzen hau. Zeharo usten ari da, Bai. Eta hau, minutu batzuetako kontua izaten da. Horregatik ari ziren, horrezko txandako ontziak, zorroztasuna eskatzen. Batzuk minutuak irabazten, Larrañaga zorroztasuna eskatzen, eta hau da gaurko sailkapena, 21 eta 19 Getariak garaipena bigarren txandatik. Orio, 4 segundora bigarren, hirugarren etxeko trainerua Ondarroa 10era, Lekitxarra 36ra, euneneko batzuk gehiago erabili ditu Urdaibaik, 5. Bermeotarrak, 6. Zierbena, 7. Donostiarra, 8. Kabo, jarraian Kaiku, Hondarribia, San Pedro eta Bueu. Eta zelkapen nagusian, goian Urdaibai 182 punturekin. Hortxe da, lideraren elastikoaren bila, Gorka Aranberri. Banderarik ez, baina gaurko honetan Bermeotarrek beste pausu handi bat eman dute. Bihar matematikoki liga irabaz dezakete gainera? 25 puntuko aldea badute. Bai. Zierbenaren aurretik bukatuko badute, matematikoki liga irabaziko luke. Halaxe da. Liga irabazia dute, baina matematiken azken zera hori falta da, ez? Hauen helburua bestetik garaipen kopuru horretan, hor dago, momentuz 12, beste 3 estropada falta dira, eta begira. Bestea, Mikel, nola azaldu, 3 urteetan, liga nagusian, beste txandetatik, lehenbiziko pitxandetatik, irabazi diren, bandera bakarrak, azken 3ak non eta leku berean. Hori, zorginkeria izango da gero, edo... Zerbait gehiago ere bai, Zorginkeria bakarrik ez da.
Hemen tokatzea aldaketa. Data kontu ere bada, orain abuztu bukaeran irailerako itxasoak ere gogortzen eta handitzen hasten dira. Mendebaldea sartzen, mendebaldekoa. Badoa Gorka Aranberri, bere ontzira, eta dida batean agertuko da hor Getariarren eskifaia. Patroien zelkapenean Unas Eizagirrek 12 gaur, Larrinagak 11, Gorka Aranberrik 10, Martin Leboranek 9, Zelaiak 8. Gero Borja Gomez eta Arkaiz Diaz. Eta patroien zelkapenean Gorka Aranberrik 5 puntuko errenta du Unas Eizagirre gaztearen aurretik. Hor ere burruka polita dago. Bien artean erabakiko da CaixaBanken sari hori aurtengoan. Larrinaga 3, gero Zelaia, Iñaki Goikoetxea Xagua eta Amunarriz. Eta hau da zelkapen nagusia. Urdaibaik 182 puntu, 12 jardunalditan izan dira azkarrenak bermeotarrak. Zierbenak 167, 25 puntu daude hor. Donostiarra 3, 157, Hondarribiak 157, Oriok bezalaxe, baina garaipen bat badu. Hondarribiak, Getaria garaipen batekin 6 eta 112 puntu 6. Lekitxarra 7, Lekitxarrak Ondarroak baino 4 puntu gehiago ditu, eta Kabo jarraian 9. tokian 9 gutxiago. Gauzak asko aldatzen espadira, Kabo eta Kaikurentzat biharkoa izango da urtengo ligan azken estropada. Eta badakigu, bestetik, zein den bekaldeko panorama hori. Bueu maila automatikoki galduta eta San Pedro iraileko playoffean arituko da. Kel, gaur arronean. Getarian, Aborrean, Zelaiaran, Imanol Eizagirre, Aimar Iraola, Joki Rodríguez, Igor Gomez, Joki Neizpuru eta aurrekalari Iker Etxabe. Estriborrean, Gurrutxarri, Castillo, Jon Ander de Laoz, Gaizka Gorostiaga, Matxin Etxaniz eta Julen Mantero. Patroe, Unas Eizagirre eta Lehorrean Daniel Aristi Muño, Angie Etxaniz, Urko Gurrutxaga, Aritz Miralez eta Gorka Olazar. Horda, Unas Eizagirre. Zimelaskoa, 57 kilo, aurrekoan esan zidanez. Txapela ere bai. Erraz ireki du. Horren beste astindukin ere, errazago. Eta orain bandera. Ondarroako 40. bandera, zenbakia ere polita eta borrilla. Ea nola moldatzen den. Epa. Luze. Elegantzia handiarekin. Doktore, Oso ondo. Euskatu nahi. Eizagirre. Bero. Bai. Hori posa, hori garaipena. Historiarako garaipena Getariarrek lorturikoa hemen. Eta mutilentzat ere egundokoa, inoiz ahaztuko ez duten eguna ibon. Nola ahaztu, pentsa. Askorentzat esango nuke, Gaizka Gorostiaga ez beste guztientzat, lehenbiziko bandera izango dela. Horrela buruzari naiz kontu azkarrak egiten, baina ala esango nukenik, Mikel. Bai, goi mailako ligan, ala izango da, bai. Bueno, Larrañagarentzat ez, entenatzailearentzat. Arre mordoska bat badituan eta hemen. Arrek asko ditu, irabazi. Baina etxeko treniruarekin, herriko treniruarekin, eta berak esan du. Aurten behar bada, ez naiz asmatzen ari, badakigu irailean eta, irailean barka uztailean, ez dakit sufritu baina, uste baino beste espektatiba egurikapen batzuk bazituela, zera honek, talde honek, eta begira. Noiz etorri den, sari handia. Getariarrentzat gaurkoa handia da, baina zelkapen nagusian goren mailako ligan 6. postuan izatea ere, garaipen izugarria da. Zer gehiago eskatu behar zaio Getaria bezalako herri bati, eta zutabe nagusia etxeko arrauleria direnean. Gaur bederatzi. Gora arraunak, sorionak Getaria! Nagusi, gaur arraun egun berezi honetan Ondarroan, Eritz!
Hoi segundu agur esateko. Ba, bihar bertan Getaria bertan izango garela. Ikusiko dugu zer nolako ospakizunak egiten duten, zer nolako harrera izaten duten Getariako arraunlariak segurazki izugarri izango dela, merezi baitute historiako lehenengo bandera hau lortu eta gero ikusiko dugu. Jon Larrainak aipatu dugu bera parrandarako ez dagoela, ikusiko dugu arraunlariak bai. Bihar Getarian aipatutakoa eta eguraldi alditik ere antzekoa izan genezake, beraz, ikuskizuna bikote nik uste ikusiko dugula. Ederki, bueno, Ibon, beste arraun egun aparta. Azte zina gaur hemen bizaz izan duguna. Getariara joan aurretik eta kontxa ataria. Zoragarria, gainera itxaso ondia dotorea arriskurik gabekoa, asko gozatu. Nik ere bai, gozatu dut. Hor dira arraunak altxatzen, zaleen aurrean, herritaren aurrean ere egingo dute hori. Bagoaz lagunok, gora trainero estropadak eta ondo bizi, bihar arte!